¡Verdad! Bueno, eskerrik asko guztioi, niretzat ore bada Donostiko auzo bereneko alkate izatea. Eta eneko goiak eskizito ditzen ditu noietako ez naizen arren, embajadore lana ondo itea espero ez. Así que orain txaurrondo eta orain txaurrondo eta errak. Eta orain, aurtengo intxaurrunotarraren sariduna aurkeztuko dizue. Intxarguneko laguna, txalo bero bat! Bueno, ba, eskerrik asko, aurguneko familia guztien partez. Batez ere, bueno, aurrei merezi duten espazioa eskaintzeagatik. Eta ondo pasa, gozatu jaiak.